Gaurko ekitaldiarekin jarri nahi dugun martxan ikusten duzen bezala gauza fisiko bat, autobus bat. Eta autobus honekin nahi dugu, gutxi gorabehera uste dut Gipuzkoako 60 bat herritarra bisitan joan. Eta bere helburu nagusia izango litzateke, Gipuzkoaren naturaren berri ematea hiritar guztiei. Eta hori martxan jartzen dugu Mendiz Mende iniziatiba hori, kanpaina hori, kutxarekin kolaborazioekin. Eta helburu nagusia hori da gerturatzea guri herritarrak daukagu naturara. Guk uste dugu gainera azkeneko urteetan esfortzu handia egin dugula erakundeetan naturaren inguruan komunikazioa behar den bezala estrukturatzeko, parketxe sare bat martxan jarri dugu, eta gero baita ere Miramonen kutxa espazioan daukagu baita ere gune bat nun gerturatzeko saiatzen geran gure natura hiritarrei. Eta gaurko autobus honekin egin nahi egunekana da hori sakondu, eta herri guztietara hedatu. Ze uste dugu, eta hori da gure balorazioa, jendeak ez duela behar den bezala ezagutzen Gipuzkoako natura. Gipuzkoarrek ez dugula geure natura behar den bezala ezagutzen, eta importantea da hortarako arlo divulgatioetan, zona divulgatioetan, inziditzea. Eta hori da izango litzateke autobus honen helburua. Gaztea ginenean, autobusa erabiltzen genuen mendietara joateko, eskursio moduan, eta gaur mendia autobus hontan daukagu. Eta Foru Aldundia eta kutxaren arteko elkarlanaren emaitza berri bada, Mendiz Mendi eta programa horren inguruan, eta naiz eta gaurko kutxen berria beste esparru batean egon, gaur gaude, gizarte ekintzaldetik behintzat, berresten gure konpromisoa eta etorkizunari begira gauza bera egingo dugu. Zerke instituzioen arteko elkarlana hemen dago eta gure etorkizuna zentzu hortan bermatua dago. Nada que matizar a las declaraciones del diputado general, un nuevo elemento de colaboración entre instituciones, Diputación y Kutxa. A pesar de que la noticia de las Kutxas hoy está en otro ámbito, nosotros venimos hoy aquí a reforzar, si cabe todavía más, el compromiso del ámbito social entre instituciones. Mendiz Mendi es un programa ya suficientemente conocido, este es un recurso nuevo que ponemos a disposición, como ha dicho el diputado general, de la ciudadanía para difundir y dar todavía mayor valor a nuestros recursos naturales. Y decía medio en broma que cuando éramos jóvenes utilizábamos las excursiones en autobús para acercarnos a la naturaleza. Hoy tenemos un autobús en los núcleos urbanos donde no pretendemos atraer a la gente para que vea la naturaleza, sino para sensibilizar y divulgar. Eta besterik gabe.